Batzuetan gertatzen da, miraria gertatzen dela, altxor bat sortzen da, lokatzaren ondotik. Arrosa bat azten dela, arkaitzur alde batean, zein arroz ontzira, hau asko asetzen ditu. Batzuetan euria ez du zure kalea, bustitzen edo eguzkia ateratzen da, arratsaldearen amaieran, inork itxaroten ez duenean, itxaropena sortzen da, eta itxu bati bat batean, ikusmena iristen zaio. Arrosa bat azten dela, arkaitz lurralde batean, zein arroz ontzia, hau asko asetzen ditu. Batzuetan euria ez du zure kalea, bustitzen edo eguzki ateratzen da, arratsaldearen amairaran, inork itxaroten ez duenean, itxaropena sortzen da, eta itxu bati bat batean, ikusmena iristen zaio. Batzuetan gertatzen da, miraria gertatzen dela, altxor bat sortzen da, lokatzaren ondotik. Arrosa bat azten dela, arkaitz lurralde batean, zein arroz ontzia, hau asko asetzen ditu.